frontoi izan Kriston Palazio, Kriston Palazio, barez ikusa batutan, bete-beteriko zezan. Zema jente sartzen zen? 6.000 inguru? Bai, 6.000 igule bertan frontoen kantxin aurrin, palku, golan bestera, baina gero barronok izan, restaurana, egoteko leku, jokatzeko leku, besti, ni pentsu gehien sartu dani, izi 8.000 lagune. Ze, klaro, handanak sartzen di, oin ikustu dut, futbol zelarizten da, zelane, tak, makina pasau biozun, hori, nik han ikusten deman lehen goz, baina, hane registratik bat zan, zema jente sartu zan, eta horre irro eta maoztile egon zan, azkanengoko egune, zubertau zan, zapatu duizetie, da gozin llegabi, 15.000 persona, pasau zine... Guztia 15.000. Eta gainetik. Jenterik gehien sartzen zan... Funtzio... Jenterik gehien sartzen zan frontoia hori izango zan, ez da? Bai, Miamiko frontoia zan. Gero besta batzuk fronton, dizet, Tampa, Dania, gero inzine, Bridgeport, Hartford, Milford, frontoitzelak inzin, modernu hauek, baina txikitzu hauek, Miamiko zan handizena, eta politina ez dakit, baina edarra frontoia. Zema frontoi ezagutu zendu zan zuek Ameriketan, batera, martxan? Batera martxan nintentzen dut horre, irro eta 15 horretor zan espantzino bat, eta frontoi zabaldu zin, Floridan egu zan, bederatzi dugu zan Floridan, gero beste bi zabaldu zin, temporada erratiz ezin, Bai, baina zanet... Ni pentsen dut, batera, ez da gina? Amasei bat? Amasei pentsen dut. Kontaute, nortekukin de Floridekukin, 14, de Las Vegas darreno, 16 pentsen dut. Egon zin, batera, funtzionamentu. Gero honek Las Vegas ekute harine amaitu zin, esperimento modun izen behin zin, harine amaitu zin, baina horre irro eta mazortzi, irro eta emeretzi hor, 16 fronto batera egon zin. Da gero, lara hori zen, temporada egin zin, doblago. Miami bostile bete zana, 10 betera pasau. Tampan, Danian, danetan, 10 betera pasau. Da orduan, lehenek izana Miamiku, Fort Pierce lagun, da udako temporadiei, Tampaku, Okalan udako temporadiei, kuadro bi bierri zen zin. Eta orduan torre zan, laurun pelotari bago bizen, beste berrundu, berrotamar bizila, kuadro danak osatzeko, da, ni beto da zin dela pelotako epokarik onena. Honen beste jente bier, hemen batzu preparo guarik eguzena, bebairunien bier, bizan da, jente bizan da.